Bidaiaren metafora guztiz maitea du literatura modernoak, eta horren agergarri da jarraian entzungo dugun Itsasora izeneko olerki hau ere. Irakurketa ugari eta azpimarratzeko moduko alderdi asko dituena. Esaterako, Greziako klasizismoaren zaletasuna, gorputz gazteen eta edertasunaren mirespena, estetika, eta beti iraganera begira bizigabe etorkizunarekiko itxaropena. Neurri batean, esan liteke, foruzaletasuna negarti eta historiazalea den bezala, abertzaletasunak espiritu berri bat dakarrela, baikorragoa eta herriaren indar eta borondatean konfiantza gehiago jartzen duena. Biluzik ontzipuntan, sakoneko lemazain, Itsasoan barna noa zidor ez ezagunen gain. Ondartzan orolaga, arriskuak darraigu, lur berri bilatzaile ametsa lagundugu. Lehorreko lokatzok geure malko zeginak, arnas hartzeko bilatu amaigabeko urdinak. Euren solas utxarekin lotzen gaituzte gizonak, askatasun oldeak hiltzen dira jota atxekabeak. Aurrera, iparraldean elurmendi izoztuak, eta uarte hotzetan lamien gazteluak. Eramango zaituztet, ehunak arroa izean. Itxaropena baitut begi hauen gainean, bide berriak nahi ditu abendaren kezkak, lar lotua lurrari egonda. Zabaldu ostertzak, ekintza gurenentzat, landa uden zabala, izkimota orontzat, burdin hori garbala. Geure Itsaso gogorra, abendak maite zaitu, zeure altzora gatoz, lurra jada txiker zaigu. Indarren irakasle hori, kendu odei eta laino. Balearik ez dugu nahi ideia berriak baino. Argi azkorria da ager, urrezko jantzi berriz. Hementxe gatuzkizu jakintza egarriz. Ametsik ez genuen lehorretan egiten. Uraren barna, baina goiak ditugu ikusten. Geure Itsaso gogorra, ideien arraunlari. Agur egiten diogu Itsasoaren argiari. Soinak ezten dituzu gogoak areago. Geuregan legez, zeugan, beti kezka badago. Sakon hori nork da zau? Oso zara zadorra. Ekaitz horien orroa koldarren beldurgarri. Euskotarrak soilik dabiltza altzo zabal horretan. Ipini uzu oldea euren begi barrenetan. Gudariak dagizu berunezko bizkarrak. Tenteak diren erroak, burdin diren izterrak. Gizon jale leientzat jaki tentagarriak. Itsaso handi horrek zabal zeruko ateak. Eriotza hor dabil maitasuna. Herri gogor honentzat zeugan etorkizuna. Odiseo berria gara, lamiarik ez da baina, hemen sortua ez da Afrodita liraina. Geure abenda bezala pioner gazte gara. Altzoan beti duzu irri baten ikara, baina lehoien legez inarrosten duzu kalparra. Euskotaren Itsasoa, oldea eta indarra, aurrera aurrerantz, ontzipuntan biluzik, aize horon musuari bihotzak zabaldurik. Ibilaldi hau ez da bizitzan amaituko, behin ontziratu denak berriz ez da itzuliko. Minak lurrean utzi, beude itun direnak. Itxaroz kezkatuek nahi dituzte gure lanak. Zeruak argi daude, beude pozik begiak. Uinen gainean dabiltza geroko abestiak. Berriro ingura dezagun, ludiaren gerria. Ez bitxez, ez alferrindarrez, ideiez baino. Itxaroak eraman dezala euskotarren ontzia. Arimak nagusi diren argitasun goieneraino.